TKL Liga nerabea da oraindik, 11 urte bakarrik ditu, baina hala ere 11 kontu polit utzi digu orain arte. Hona hemen, gure ustez, aipagarrienak. 4 arraun talde bakarrik izan dira jokatu diren edizio guztietan. Hondarribia, Urdaibai, Castro, orain Kastreña eta Pedreña. Denboraldi guztietako puntuak batuta gehien Hondarribiak 1643, Urdaibaik baino 14 gehiago. Punturik gehien urte berean Astillerok 2005ean 204, bat gehiago aurten Kaikuk baino. Banderari gehien Urdaibaik 42, Castrok baino 9 gehiago, Kaikuk eta Astillerok 28. Kaikukoek azken 3 urteetan lorturikoak, Astillerok lehen 3 haietan 27 lortu zituen. Bandera gehien urte berean Castrok 13, 2009ean 17 estropada jokatuta, Astillerok 12 lortu zituen 2005ean 18 estropada jokatuta. Hauek eta beste hainbat kuriositate eman ditu TKL Ligak orain arte, eta eman behar dituenak.